Atzaldeon, eskerrik asko, tortzeatik. Manuelek esan den bezala, orain dela 15 urte inguru, kulturako zinegotzi izatea toko jaten, Antzulan, eta historia doria ez naiz, ontsetik esaten dutzuet, baina toko jaten, hango armarrixean, Antzolako armarrixean, Navarraldek, komentu zuzkun, han geunkala, 12 kainoi, Gipuzkoatik eta kendu zienak eta guk ondio mantentzekin utzenak, eta orduan, hasi hor, arixei tiraka eta tiraka hasi, eta oindala 2 urte, eta Antzolako armarrixei buruzko liburua, eta oindala gutxi, Antzolakoak eta Gipuzkoakoak antzekotasun handi zeuzke, eta arixei segi eta segi, eta hoxe. Gipuzkoako armarrixei buruzko liburua atea dut. Gipuzkoako armarria gure historiaren izpilu. Horri garbi ikusten dana, armarrixea ikertzen, deskubridu dut, gure herrixean historia zein dan. Da, gure herrixea esaten dutenian, da euskeraren herrixa, ez? Hau da, oindala 1000 urteko Iruñeko erresuman zabaleria, gutxi gora bera, hau baino zabalagoa da euskararen herrixa, hor toponimiak eta erakusten da norainokoa zen, baina hau euki ginoan, gaur egungo Euskal Herrixea baino gehiagoko bat ginaneko garai bat, ez? Eta azken baten bat ginean hori, urtiekin junda zatitzen, gaur bakiu ze gehatze jakun, eta zatiketa hortan ikusiko du konkista militarrez gain, simboluak ero hizkuntzia bezala, baina simboluak ukela bere garrantzia, eta ondio, gaur, gero ikusiko, adibide desentekin, gaur egunean simboloak ze garrantzi dauken, ez? Esan bida, zatiketa horri aurre egin jaun euskaldun asko azaltzen diela liburuan, eurei esker, ondio, ari hori ez da eten, eta, gure zeregina da, etorkizunean ari hori ez da izen eten, ez? Komentu zera Antxo Hirugarrena nagusian garaiko zabalera horretan, Gipuzkoarik esan existitzen orduan. Gipuzkoa Iruñeko erresuma zauan tenentziatan banatuta, tenentzia desberdinetan. Eta gaur egungo Gipuzkoa hartuta, hiru tenentzia, tenentzietan zan nolabaitza administratzeko, erresuma administratzeko modu bat. Zerga biltzeko, eta gaur egungo Gipuzkoan hiru tenentzia zen Aitzorrotz, esan daigun gure Deba Baiaran, Gipuzkoa eta Hernani. Eta ontxe da, entzungo zinuen, Gipuzkoak 1000 urte bete itxoa da, eta Gipuzkoak ez, Gipuzkoa da geruakoak. Gipuzkoa azaltzen da lehen aldiz, baina Gipuzkoa ez da esaten da, Gipuzkoa tenentzia naparra, zala, hori, eta Santelmoko esposizioa jute mazate, ez dutzu esango tenentzia napar bat, zala, baina Gipuzkoa esan tenentzia napar bat, eta Garzia zenari izan lehen tenentia, oindala 1000 urte, lur batzuk musotzana, San Juan de la Peña, ez Aragoi, lehengo mapa horretan, San Juan de la Peña, Iruñako erresuman barruan zegoen, baina gaurko egungo hori, ikuspegisekin kontatzen da, ez? Baina, esan daigun, hiru tenentziatan banatuta zegoela, eta lehen esan bezala, bat zanaura, zatitzen junzan. Konkista, askotan dauku Nafarroko konkista 1512, ez? Baina lehenotko konkista asko don ziren. Lehenengo hor ikusten da 1114an, Antxo Hirugarrenaren 3 seme zeuzkan, da bin artean errege Nafarra hilin zeben, Atapurkan, eta hor lehen bureba, hori gaztela dan hori galdu zen. Gero, 1316an, Peñalengo beste lehenguzuak hil zeben, beste errege Nafar bat, eta horren ondorixoz, Errioxa dana konkista duzan, eta garai hartan Lope de Aro zan, beste Nafar tenente bat, Gartzia zenariz Gipuzkoan zan bezala, Arokua zan, Nafarroan tenente bat.
tenente horrek zien funtzionarioa bezala, ez zien feudalak, osea, ez zeuken botere, ibiltzen ziren, erregiak ipitzen zituen, igual garai bat egote zanan, eta beste garai bat, Lizarran, da beste garai bat, mobitzen ziren, esan bertan egote zan, baina, claro, Lope de Arok ikusi zeban, gaztelan alde itxema zeban, bea, lurra behantzat izango ziela, eta hola izen zen, ordan, Lope de Arok, traizio hori, errege Nafar Peñalengo horretan parte hartu zeban, eriotza hortan, eta gero horren truke, Bizkaiko jaurerria sortu zen, da hori da 2076. Gero hitz egin gu Lope de Arotarrez, eta bueno, 1188an, Calatayuden Gaztela eta Aragoiko erregiak itzen da tratu bat bitan banatzeko. Hau zuretzat, hemendik arutz Gaztela eta hemendik onutz Aragoientzat izeteko Nafarroko erresuma. Bueno, etzeban aurreain, baina handik urte betea, 1189an, konkista, oingo Nafarroa mendebala, gure gu oinbizigan lurronek, izen ziren konkistauta, ikustu zu, Gasteizek behatzi hilabete utzizotzan, konkista horri aurre inaz, behatzi hilabete eutzi baldin bazotzan esan nahi dugu, ez zebala nahi. Zea izen, ez? Askotan kontatzen da, beren borondatez zen ginala, baina liburuan adibide mordoa dago, konkista hori demostratzen daena, ondo demostratuta dago, baina konkista horretan Gaztelako erregia zen Alfonso Zortzigarrena, eta justu hau kuadro hau dago Gipuzkoako diputazioko areto dotorienean dago, hauxe, kuadro hau. Simboluak dauken importantzia, eta askotan gu geuk ze importantzia gutxi emuten duen. Baina gure diputazioko areto zeian dauku, gu konkista bintxuana, eta konkista ez bihotza konkista zentzu hortan ez. Beste modu baten, ez? Honek, inzeuan azan, gero, 1200an, gu pasau ginen, oingo ea esan daigun, pasatzen da, Gaztelara, eta honek inzeuan azan, hiribilduak sortu. Hiribilduak, bilak sortu, nolabait, hemen, adibidez, ontsa zazpiron urte dia, askoitxin, sortu. Privilegio batzuk emun, horra joten da jenteak, impostu gutxi ordainduko dau, ero merkau, tordan lortze zeban, jendiez betetzia ere morrek, eta, behakin bat izia. Lehenengo bilak izen zian Donosti kostaldekuak, gitxasua garantzia ondizia zeukan, gero izen zian hemen Nafarroa garaiko muga itxentaren Tolosa gurain, honek, eta gero Bergara Arrasate, eta gero etorri zian, Azpeitxe 1710, Azkoitxe 1724, eta bere, izen zen, modu hortan, hiribilduak bere itxe ziren, ez? Behan hurbiltze ziren. Hiribildu horrek elkartzen ziren batzar nagusiak iteko. Herri batetik, hor sortu zen, 1200 da konkista, eta 1397 Getarian, Getarian egin zen hermandadea, Gipuzkoako hermandadea sortu zen, Getarian. Nolabait, bila horrek elkartu ziren, hasi ziren, aurretipe, bila horren artean harreman ondizia zeuan Nafarroakin, kontatzen jaku Nafarroakin ja bizkar mozotzela, baina harreman ondizia gontzan. 200 urte dira, 1200etik Gipuzkoako hermandadia sortu zela, ez? Eta, Gipuzkoako hermandadiak batzar nagusi horrek itezien herri. Eta hango erabakisak zigilatzen ziren herri hortako zigiluakin. Azpeitien itzia zirenean, Azpeitiko zigiluakin. Gero, sortu zeben zigilu bat, kanpora biheltzen zen dokumentuentzat. Ero, erregea idazten zen dokumentuentzat, hermandade horrek berak sortu zeben zigilu bat. Zigilu horren lehen aipamena, Azkoitxin egin zen 1476, egin zen hiribilduen batzar nagusia,
han aipatzen da lehen aldiz erabilizala Gipuzkoako Hermandadeko zigilua. Eta zigilu hori bialdu zen Enrique Laugarrenai, osea, kanpora bialtzen zienean erabiltzen zen zigilu hau eta barrukotan herriko erabiltzen zen. Nolabait. Eta hau berriz, emoten da, osea, preparatu, baina hau da fizikoki ezautzen dan lehena. Haura askoitik aipatzen dan sellado por nuestro sello, esaten da, dokumentuan, baina selloa galduta dago. Ez dauku, baina hau da 1483, zigilu hau hemen, Azpeitxin, zigilutu zen. Baina, betxu, nun da, Simancas, Archivo General de Simancasen dago, izen salako, Gaztelako erregiai idatzitako dokumento bat, eta han gordetzen da. Eta ez da oso ondo ikusten, ontxe, ikusiko hobeto hurrengo segian, hone, zigilua hau zan. Hori justo zeztuan, 1500ean zigila hau zan. Dao, debako udal artxibuan dago, baina haura da, zeztuan zigiletotekoa, eta hau Tolosan dago. Ikusten duze bezala, bueltan ipintzen dago sello de la Hermandad de Gipuzkoa, ez da oso ondo irakurtzen, baina sello de la Hermandad de Gipuzkoa. Eta ikusten dien eremu bakarra, ikusten dien 3 zuhaitz, itxasuan gainean 3 zuhaitz, zuhaitzen oso zea da, arkaiko nahiko zea da, baina eta gainean dago errege bat, ezpatakin bere tronuan. Hori izan, Gipuzkoarrak eurak, indako selloa. Ez da Gaztelako arma erregeak dia Gaztelako erregean funtzionarioak armarrixak eta emote ditxuna, baina garai hartan ondio ezian existitzen arma erregeak. Ordan, hau da Gipuzkoarrak indako lehen zigilua. Guztiua da, claro, gaztelantzat, esan oso, Gipuzkoarrak indako, ordan, zea ondoren, 1512 lehen aipatu duten konkistan ondoren, Gaztelako errege katolikoan alaba Juana Eroa, Juana Laloka horrek, emuten dau, privilegioa Gipuzkoari 12 kainoien, lehen aipatu dut, Antzolan eunkala 12 kainoi, belatekoa. Lagur esan da, Nafarroako konkistan belaten egon zan liskartxo bat, osea, konkisten ondoren Nafarroako errege legitimoak ies eitzen da, eta lehenengo saiakera berreskuratzeko, gero noain da izen zian, baina lehenengo saiakeran, ezeban ondo erten da, belaten kainoiak erretiradan, la zituen antxe, osea, la zituen, eta Gaztelarren alde borrokatzen zen Gipuzkoarrak, porque ordurako ja guk Gaztelarren menpen genden, ordan, hor anaiarren arteko borroka bat egon zen, eta hori sartu zeban, hortako. Ikusteko, bitxu, zuen arteko borrokan simbolo, eta arrezkero, 12 kainoi ezarri ziren. Hori ez da Gipuzkoarrak eure buruei indako, hori ja. Eta gero fijatzen bazate, hor lehen zan sello de la Hermandad de Gipuzkoa, eta gero ja Enrique Laugarrenak urteratzu lehenago emondako titulua sello de Nobilis and Fidelis Provincia de Gipuzkoa, Nobilis and Fidelis a Castilla, gero. Hori bueltan, ipintzen da, eta hau izen da urte askoan eondan armarrixak Gipuzkoakoa. Jatorrizkoai hori gehitxuta, ezarritxa. Gero, karo, Gipuzkoarrakin zebana, kainoiak, belateko bataiakoa dira, erregia, zein dan, zein ez dan, bestia, hor dokumentoa dago, azten dira, heraldika sortzen da, nolabait, eta armarrixei azalpen bat ematen azten dira. Ordan, erregia da, Aragoi eta Nafarroako erregien arteko borroka baten simbolo. Osea, hor, Aragoiko erregeak Nafarrokoa preso hartu zeban, eta Gipuzkoarra joan ziren, bere euren errege Nafarra askatzera, eta preso hartu zuten Aragoikoa.
hori kontatzen dabe garai hartako gaztelako kronistak, Osea, hori ez da, benetan ez dago, historiografikamente ez dago hori sekula pasau zani, baina garai hartan hori oso presente zeuken. Orduan, errege hori batzuk esaten dabe errege nafarra zala, beste batzuk errege aragoikoa zala, baina gehienak errege nafarra zala esate zen. Eta gero, beheko horrek, hiru zuhaitzak, beti izaten ziren armarrixak zerbait epikoa, zerbait handixa, induna, ez dakit, kontatzen zen, ez dakit ze bataia irabazi bestea. Eta hiru zuhaitzei epikotasunen mutia ez da erreza. Osea, hiru zuhaitz, ze honekin ze. Tordan, Zaldibiak, garai hartako, gaina gaztelarren aldeko kronista batek, asmau zeban, hori, erromatarren garaixan, errezi darra bedozku, Erromako emperadorea, Augusto, Cesar Augusto, etorri zala errezilea, eta Gipuzkoarrak burroko zebera erromatarren emperadoren kontra, eta galtzen zebitzen, da Herniora joan ziren babes bila. Iesi Herniora. Tordan, Hernion erromatarren esku jauzi baino lehen, beren buruaz beste izan. Tordan, beren buruaz beste egiteko, aginak eziela esan zeban, agina die pozoitzuak, ostua janezkeo hildik, eta ordan, baina da, garbi, nik ez dut uste, orduan gaina erromatarren gareixan, errezil, hemen biziko zan jendea, ez dut esan nahi errezil ezer zaiek, baina zan degun azalpen epiko bat emun aixan, eta arrezkero esaten da agina egiela horrek. Baina gero ikusiku, agina nire ustez ez diela. Bueno, oinarte zigilua dia, orduan, 1600ean erabakitzen da fizikoki armarrixa. Orduan, da lehen ikusi duna, erregia, 12 kainoiak eta 3 zuhaitzak. Eta hau indau, Jeronimo Larreak, hau Tolosako sakristian, goiko partian, antxe dago. Eta Jeronimo Larre honek, azaltzeko eremu bakoitza zezan, inzeban 4 erliebe. Hau, Santelmoko zeiame bada. Lehenengo bi honek, dia erregearen azalpena. Eta hor azaltzen dia, lehen aipatutoko txapelakin, kuriosua, txapelakin Gipuzkoarrak, txapel, eta da, 1600, txapelakin Aragoikoan kontra, eta gero Nafarroako erregea askatzen. Da estena hori. Eta da, idatzitza, eta horren omenez, Nafarroako erregea jartzen dugu armarrian. Nafarroako erregea da, garai hartako kronisten arabera eta nik ikusi dutenen arabera, Gipuzkoako armarriko erregia da Nafarroako erregia. Gipuzkoarrak eurak fueron a defender a su rey. Hola da, hola epintzen dabe a su rey. Beak, etzien Nafarroako erresumaren parte, baina ez eukena aztuta euren erregia. 1480 Nafarroko erregiak azkeneko zaiak eraitzen dau Gipuzkoa eta berreskuratzeko, garai horretan gabitz. Hau da, lehen komentuetako errezilgo, hemen ostua jaten, bere buruaz beste egiteko lanza sartzen, zutara botatzen, azkenean da, akto heroiko bat, zure eskutan jauzi horretik, nire buruaz beste, eta horre hiru ikusten da, hiru agin, eta gero hau da, belateko hori kainoien. Eta hori da, idatzitza, azalpena. Denborakin, esan du, gaztelak sartu zela 12 kainoi horrek, eta eurak esate zeben, Nafarroko erregea zala. Baina hori esan oso guztoko, eta urteak aurrea junala, ja azten da, 17. mendian, azten die ja berzinoak
errege hori ja esan komeni Nafarroako alzala esatia, orduan, azten dira esaten, Alfonso zortzigarrena dala. Lehen ikusi dune aura, kuadroko aura, gu konkisteu gintxuan aura, dala, porque azkenean euren zea zan, gu borondatez baten ginoala, ez? Orduan, berzinoak aldatzen dira, eta gero, borboiak iristen dira Espainiako koroira, eta 1700ean lehenengo errege borboiak, eta estrategia oso garbixi izen zen. Bere, bertako jendeak behakin bat eitzeko, hidalgiak ematen hasi zen. Hidalgia, euskeraz kaparetasunak, da titulo batzuk, lehen esan bezala, herri bilak privilegio batzuk emoten, zu hidalgo bazinan, zeunkan beste estatus bat, eta beste privilegio batzuk berduan. Milaka eta milaka titulo emon zituan, gente, Gipuzkoa rei, eta, Bizkai, eta nahioz. Eta hidalgia titulo horrekin, zan, tituloa, zure izena, bintzezan, eta gero, ematen zan, danei kopixa bat, lehen esan du Juana Laloka eru horrek, Gipuzkoa rei 12 kainoi emandako, hori, dokumento hori, kopia bezala. Eta esaten zen, ikusteko, zure aurrekoa zein zuten, gaztelaren alde, eta zuek ere, berdin egiteko. Osea, beti bezala, privilegioak eta erabiltzen dira, zea izeko, ez? Eta, horren ondoren, bi karlistadak, galtzen die foruak, eta Donostiako lehen aipatu duten diputazioko eraikina, foru aldundiko eraikina eitzen da, eta harako, eitzen da Armarrixea. Ja, hor zegoen Nikolas Soraluze, alkate, eta haura liberala, eta bere zea zen, Alfonso zortzigarrena zala, beak garbi, horren, eta esaten dago hori, Alfonso zortzigarrena zala, eta gero, diputazioan azpixean da, bost busto, Elkano lezo, honen azpixean da, bost busto. Gipuzkoako bost ilustres Gipuzkoa esaten dana. Eta hori beak erabaki zeban, da, garai hartakoa da, Donostiako ensantxea, lehenko alde zarran, eta hango kale izen danak, die almirante, ez da gize bestia, dana die, hoxe, gaur ez dut kale izenei buruz berbaingo, baina simbolo honetan, mundu honetan sartzen dira, baitxa kale izenak, eta askotan ez dakigu ze kale izenei dauzkun, ez? Bueno, eta honek, hau dago, diputazioa sartu eta frentean dagoen kristalera handi bat, ez? Eta horra saltzen da, Alfonso zortzigarrena sinatzen Gipuzkoan, forua, berez sinagu ezer sinagu. Izen zan, konkista izen zan beste bari. Eta hemen, bueltan da, Gipuzkoako armarri danak. Herri danetako armarrixa bueltan da. Osa oso simbolismo, baina erdixean dago, Alfonso zortzigarrena. Hori alde zea, baina, zorionez, pixkat euskalduno beti antzea jokatu izen du, ez? Forua galdu zenean, reakzio bat egon zen, ez? Pixkat jokatzen du reakzio moduan, ez? Eta hor Antona Badi eta lore jokuak hasi ziren, izen zen lehen euskal pizkundea deitzen dana, eta hor simboloi garrantzia emuten hasi zen, geure simboloi, ez? Eta hor, hau da 1882. Hor jaurgain, hau da, Donibane Loitzunen egin ziren lore jokoak. Izate ziren ekitaldixak, danetik, dantza, bestia, dantzerki, eta lore joko horretako kartela egin ziren jaurgainek. Eta hor ikustu duzu zazpia bat, Arturo Kampion da, garai hartako Nafarroan zauen kultura elkartean da, ja, erabiltzen zen konzeptua zen, zazpia bat, eta urte hortan, ekitaldi bukaeran, Antona Badik gora biba zazpiak bat, esanaz bukatu zeban. Eta kuriosua, igual hor, urrango urtean, hori liburan, 1883 lore jokoak azpeitzen izan zian, hemen izan zian. Eta hor, bertan,
Lapurdiko bertsolari batek kantau zeban, bertzua Zazpi Euskal Herriek bategin dezagun guztiok hori, bertso hori hemen azpeitzin. Kantau zen, honen urrengo urteko lore jokoetan. Bueno, zazpi bat horretan ikusten duze Jaurgainek zein zeban, izeban, hartu zei Nafarroa garaia eta Paxe Nafarroa bisa bat, inzeban, herrialde bakoitzeko ikurra jarri, ez? Hor ikusten duze, gaina bere ustez importantzia handinetik txikiena. Lehenengo Naparroa, Gero Gipuzkoa, Bizkaixa, Araba, Lapurdi eta Siberua. Lapurdi eta Siberuan ez zegoen armarririk. Desberdina dango realitatea, eta inzebana zen, Ustaritz zan orduan Lapurdiko hiriburua eta Ustaritzekoa hori. Ustaritzeko hartu zen, da hori. Jarri, eta Lapurdikoa da Siberuko armarrixe. Orduan, eta ipinitzen zazpia bat, eta horrexe. Horri guztu zen, fijau, Bizkaikuan dago, hori Gernikako arbolia, eta ero da bi otzo. Bi otzo horre die, lehen ipatuten Lopez de Aro, Lupus, da Lopez, Lopez de Arotarren simboloa da hori. Eta, bueno, guztinua da, handik gutxira, Arana anaiak, Sabin da Luis, inzeben hori, Jaurgainen hori, idea hori hartuta, zazpia baten lekuan Euskadi, orduan asmausan, Sabino Aranak asmausan Euskadi kontzeptua, Euskadi zazpi herrialdien, gaur egun Euskal Herria esaten dana, Euskadi asmausan garai hartan. Zetakin, porque beak eguzkitik datorrela, horratik da zeta, eguzkitik gatozen bezala, baina hori beste itzaldi bateako. Eta hor fijatzen bazate, Bizkaiko eremuan, otzoik ez dago. Izen zen lehenengua, simbolo arrotzak ezabatu zituanak. Konturatu, beha Bizkaitxarra izen da, Sabino Arana, esan zeban, hau, Lope de Aro traizio tenente izatetik gaztelara pasau zen, da gero 1200, ez dut eipatu, baina 1200 konkistan, Alfonso Zortzigarrenan izen zen, eskubiko esaten dara, beak buru belarri ibili zen Lope de Aro bi generazio ondorekoa, baina Lope de Aro terra. Ordan, kendu zen, hortik eta bestia, ikustu duzu ordenabe aldatzen dago. Piskat zehago izatea, imparziala ero, Araba, B, Bizkaia, lehen zan Nafarroa lehenengo, piskat orden aldatzen dago, baina importantia da hori, eta gero baitza, Arabatik lehen justizia ipintzen dago erderazko saldi bat, zaukan lehen hori kendu ditzen dugu. Ordan, eta gero kuriosua, gero Euskadi egon zen egunkari bat, ez? Sortu zana, 1923an, ikustu duzu, logua, Euskadi egunkariko hau da buru gaineko logua. Erabilizean hori, ez? Logo bezala. Eta urrengo egunean, ikustu duzu, Gipuzkoako kainoiak eta erregia, ja, desagertzen dira. Gipuzkoatik lehen aldiz, hemen logo honetan desagertzen dira kainoiak eta konturatu zielako kainoien esan nahia zein zen. Kainoia zielako arrean arteko burruken simbolo. Ordan Euskaldun danon simbolo arrotz hori kendu izan. Hau da, gero, Frankon altxamentu militarren ondoren, Agirre lehendakarixak, gerra bete betian, Eusko Jaurlaritza sortzen da, eta simboloi sekulako garrantzia emon zotzen, lehenengo erabakixak izen zian, ikurriña zelako izen izan, neurrixak eta nahi pintzitzu, hainbeste biderren, berde, eta ikurdia zelako izen behar zan. Eta ikurdia da, beak ikurdia esaten dena da, armarrixa. Eta hor ikustu duzu, beak, gaine idatziz, esaten dau, anaia arteko, orduan, anaia arreba esaten du, baina orduan arrebak anaien arteko borroka esan zeban, hori garaian garaikua. Anaien arteko borrokan simboloak kendu itxetxu, eta
gure Euskaldunen askatasunen simboloak gehitu. Eta horre dia, Nafarroako armarrixa, eta hori beste ustai hori da, Gernikako arbolan ustaixa. Orduan, hor, segulako garrantzia emuten da, hor, esan bida baitxa, Telesforo Monzon, bere eskumako, bere oso laguna ziren bixak eta zaben konsejeroa zan, eta seguru tartean ebiliko zala, ez? Haren simboloa. Eta, bueno, hau da, gero, gerran gudarixak ebilan, hau da, Arantzadi zientzi elkarteak emondako arrazkixak, ebiletan, zela, eta hau da, paparrean jartzen zen insignia, ba, ikusten duzu bezala, ja, kainoiak eta otzuak fuera. Kendu zitzen, ja, simboloi segulago garrantzisa. Gero ikusiko, gero ze ondori xeuk izitxuan horrek, erak, bi honek indako, bueno, eta gero hau da, arrasate, Franco hil da, lehenengo batzar nagusixak, Franco gareixan, Franco gareixan baino, leheno, Kanobazek foruak ezabatu zitsuanean, lehen esan du bezala foruak ezabatzen dienean, urrengo batzar nagusia tokatzen zen arrasaten. Baina esan egin, porque ezabatu inzien, eta orduan, handik 100 urteak, lehenengo batzar nagusia, erabaki izan itxea arrasaten. Aura, galdu zan aura, 102 urtea. Handik 102 urtera ospatu zen. Eta arrasateko batzar nagusitzan, lehenengoltako puntua baitxa izen zen simboluak. Eta lehenengo erabakixea, porque, hor ikusi du Eusko Jaurlaritzan kendu zien kainoiak eta honek, baina Gipuzkoako armarri ofizial, Gipuzkoakoan mantentzen zen oendik errege eta oendik asko ikusiko igual kaikuak eta olakoak da azaltzen da erregia, kainoiak bestia. Baina lehenengo erabakitzako izen zen, eta gaina arrazoitzuta anaien arteko borroka eta gure independentzia galdu ginoaneko borrokan simbolo diela, eta horrek oso irakurtzekoa da, ze argumentu erabiltzeitxuen. Eta hor erabaki izan, Agirre lehendakariak erabakiz 3 zuaitz eta itxasua izan zadila, zeia Gipuzkoakoa. Ze pasau zan, hori izan 1979. Eta gero, hori onartu arte laro, eta bostean, prozesu honek ez die gupe antzulan urte pilea pasau ginoan, ez da tita aldatzen duzu, eta dauka bere. Eta garai hortan horri zen zen, 23F famosua, Loapa, hor, oso kurioso, 1979an, Gipuzkoan, aho batez onartu zeben, bai AP, danak alde, kainoiak kentzian alde. Baina gero, hasi ziren, baina esain alde. Eta hemen ikusten da nabarmen, hau da gaur egungo armarrixa, ofiziala hau da. Bai, 3 zuaitz eta itxasua, baina kanpoko eremuak hartu zituen, hau, 19. mende bukaerako zehatzan, orduko hori, baina kanpokoa mantendu zituen, da, karo. Kanpoko horrek, zer esan hor azkematen, koroi badao, osea, erregia kendu zen, baina gero hor koroi bat ipintzen duzu, hori ez dauka zentzu hondirik. Eta gero, bi horrek be, bueno, eta gero, Fidelísima, Bardulia nunca zuba, Fidelísima, nori, Fidelísima, bueno. Bai, erabakixe izen zen, Agirrerena berdina hartzea, baina gero gauzatu, esan gauzatu hori. Baina, ja garai hartan, lehen esan du, lehen simboloi garrantzia emonten gontzan, baina ja, hasi ginen ja, relajatzen, ez? Da, ikusten da, beste, goltxoa sartu zuzuen, ez? Gero liburuan ziar, hemen ikusten da, herritxan, 12 kainoi Gipuzkoakotik, Gipuzkoako 3 herri zen, 12 kainoia geduzkanak. Hau da, Lizartzakoa. Lizartzakoa, horri, bueltan da, 12 kainoi, ez? Eta Lizartzakoak, inzeben, arek ez ditau. Ez prozesut, ez ezer, fuera. Kendu zituen, porque oin eusko ikaskuntza bialdu bida, eusko onartu bida, bueltan, bueno, da, prozesu luzea. Honekin zeben, fuera, kainoiak, eta bi gaztelun lekuan,
baserri bat, eta zuhaiz bat jarri, eta venga, aurrea. Holaxe, Gero, hau da guria, antzolakoa, betxu, teunkan 12 kainoi, belateko Euskaldunen arteko burrokako 12 kainoi, eta urtetako prozesuan ondoren, haren lekuari ipini zen Gipuzkoako hiru zuhaitzak. Fijatzen bazate, guk erregi ez ginoan kendu. Baina, eske, errege bat, lepotik kataiakin lotutako errege, garai aurra zan, hau, benemeritua horre alde zebanean, da, ez? Eta oso kuriosua da, eta simbolo horrekin, guk itzaldi batzuk antolo ginutzen atzuen, eta Rosa Hierbe da, hori historialaria, eta heraldikan aditua, osea, eta eusko ikaskuntzan horren ardura beha dauka, eta gehatu zen Mosko, ze arrarua hori, kateak inez, eta horri esker gero emuzean bere frutuak, gelditu zelako antzulako horrekin ikusiko zuen gero bere frutuak emuzitxuela. Eta hau da zizurkilen eremu bakarra zeuken 12 kainoikin. Eta horren, aldatu, kendu izen dana. Eta honekin zeben 1512, oso politxe izen za, porque prozesu justo kainoiak esarri ziren urte berian, Nafarroako konkistaren urte berian, urte beteko prozesuan, Herritxarren parte hartzeakin erabaki izan, izatea euren armarrixa. Gaina, onartu zen, belateko guda horretako egunetan. Osea, 500 urte bete zian momentuan. Bueno, bizkorra jomane, porque, bueno, lehen esan bezala, erregia. Itzegin da, bueno, liburuak eta liburua da, nordan erregia batzuk, inkluso Cesar Augusto dala, hori, errezila etorri izan aura gala, esaten da batzuk, beste batzuk, lehen esan bezala, Alfonso Zortzigarrena, bere garaixan Nafarroko erregia zala, baina hori gehatu da oso difuminauta, eta nik saiatu naiz hori berriz argitxara eta atzen, baina gaur egongo berzinua dela, da Enrique Laugarrena izan da zala. Enrique Laugarrenak hor banduen borrokan, 1476an, Gipuzkoa bakea ekarri zebala, hori kontatzen da, hola, ez? Eta ordan Gipuzkoarrok eskerronez ipini ginoela hori. Hori, ni liburuan, garai hartako Juana Eroa horrek deskribetzen dago errege hau, un rei. Juanaen osaba zan Enrique Laugarrena. Osea, osaba baldin bazan, esan jarriko un rei. Osea, eta holako adibide mordoa dago, ez zana, baina gaur egun, eta Rosa Hierbek esaten da Enrique Laugarrena, baina, eta laguna dukat, baina nik nire ustez, ez da. Eta lehen esan bezala, hor batzuk esaten zen Aragoikoa zala, eta ez dira, Aragoi da Nafarroako borroka hori, ez? Ikusten danez, Aragoiko izango aliz, Aragoi preso hartu zen Aragoiko orduan. Baina hau ez da preso erregea da, tronuan bere espatakin, bere autoridadea esaten dena hori. Eta hori Gorosabel, Pablo Osalek eta esaten da hori Aragoikoa ezin dela izen, ez dala. Eta Enrique Laugarrena defenditzen denak esaten dabe, hori nola Aragoi Nafarroako gerra hori esan existidu, ezin da izen daura. Eta esaten dabe, izen ziteken, egonezkero antzulan dagoen bezala kateakin, Gipuzkoan egongo balitz armarri bat kateakin, posible lizake. Betxu, antzulan egon ondoren, Rosa Hierbe Madrilen zebilela artxibotan, hau da Gipuzkoako armarrixa kateakin. Gu pentsatzen ginoan antzulako bereizgarri bazala, katea, baina Gipuzkoakotik hartu ginoan holaxe. Eta honek demostratzen zeban, garai hortan, hau inzanean, geixo zauan Aragoikoa zala. Aragoikoa zala erregia. Ordan hor ikusten da, kateak inda honian Aragoikoa representatu nahi dela, eta kate gabe Nafarroako. Hor, nahiko garbi erditzu zen, kasualidadez antzulan ikusi zebalako kateak inda. Ordan, ez da antzolako eremua, hau da Gipuzkoakoa. Bueno, eta gero, ze errege esan duna, ez? Hor da, Gipuzkoako zeak,
hermandadea sortzen danean, da liburu bat, Compendio de Reyes, izeneko compendio, uste ez nola. Eta hor da, dozenaka eta dozenaka, zientoka, esango nuke, errege. Eta azaltzen die batzuk espatak inola, hori bestea hori da bola bezala munduan simbolo, batzu dauke hola, beste batzuk hola, beste batzuk modu ezberdinetan. Ikustu ze honeko laukala, batzu dauke espata, beste batzu dauke bastoi bezalako zetro ero esaten dana. Eta hau da, Gipuzkoarrak euren murantzat sortutako, horrek konparatzen horko erregedanak kentzen, bateko hola baldin dauka fuera, honek dauka hemen, ez da apresiatzen, baina hemen dauka bolia, hemen. Kentzen, gelditzen da bat. Eta da, hau. Eta txapela be oso antzeako, ikustu bueno, txapela. Koroia be oso antzeako, ez da, hau da eneko aritza. Da, gaina dokumento baten esaten da, Gipuzkoarrak euren lehen erregea eneko aritza. Ez da erosein errege, zan, 800 urte betezian, nere ustez, ni atrebitzen ez esatea, da nero ez dan, igual da, bueno, azkenian, gutxiena da, zein dan, zein ez dan. Azkenian da, garai hartan, garbi zeuken, esatezen, fueron a defender a su rey. Oso zabalduta zauan, zein zen gure erregia, zein nungo errege, zein zen gure erregia izan bezala. Gero, zuaitzak, zehati zuaitza, hiru zuaitz horrek. Hau da, bozost, hau da, aranean, eta zumarran, zumarra handi bat herriko plazan, eta eskubide Pirinearran, bada, erabakiak hartzia zuaitzan azpian. Eta hau da, hango arrezkia, gaina da oso kuriosua, porque batzarra beda, dator batu sarrak. Elkartze zian herriko adinekuak, eta biltzarra, bildu, sarrak. Biltzarra dator hori. Eta horregatik, hiru dien nontxe zeatik, baina zuaitza dago garbi, ez? Euskaldunok, eta zuaitza, komentako, gar. Hau da, Zaldibiak erreziru kontu hori azmauze banean, aginak diela, beak garai hortan segio hau zeukan aurrian, esan dugun aurrian, garai hortako urte berdinekua dira. Eta ni enaiz oso aditua zuaiz da olakotan, baina hor behitz ikustena da horrek agin oztua, antzula hau da. Eta horko oztuak, ez die, eta ordan, esanea, nik ostozabala ikusten duenik hor. Eta esanea, Jakoba Rekondo, darok ezautzu duzu, eta jarri nintzen behakin harremanetan, eta arek zeitzuen esan zen hori aritza dala. Aritza. Inungo dudari. Esto, lehen esan bezala, Euskaldunok elkartze ginen zuaitzen azpixan, baina leku batzutan, zumarran azpixan, beste batzutan, aritzen azpixan, beste batzutan, aginan azpixan, beste batzutan, artean azpixan, zagaztitan bebai. Zuaitza hor representauta dago aritza, baina, izeneike, erosen, eta baita, izeneike agina, baina hau da, Otxaportillon da, Urbazan, da, zora harrisa, hori da agina, eta ebisa, agintari, emoten dugu, ez dakit, nire naiz filologoa, baina agina be izen leike, baina herri bakoitzean egongo zen zuaiz bat desberdina. Baina kontuz, hau da, diputazioan aurrean dagoen, agina, eta hemen begongo da, seguru, olakoak jardin askotan da, baina benetako agina, esan dugun, hemen orduko garai hartako agina da, da taxus bakata, hau Jakobak esan da, taxus bakata. Eta hau berriz, oin dela urtero, Irlandatik etorritako, taxus bakata fastigiata, dauka izena fastigiata, baina, kuriosua. Baina da urteko pirulo estiloa, ez dauka zer ikusirik. Agina hor azpian elkartu nahik, hemen ez da hor zuaitz azpian biltzeik, ez?
Orduan, gertatzen dena da, gaur egungo armarritxean da, askotan ikusten diela, hola, pirulo moako batzuk, baina hori da, ez da, eta hiru zeatik. Hiru, eta hau da, erromatarrak iritsi zirenean ona, eurak banatu zeben, Nafarroko errege tenentziak inzean bezala, erromatarrak euren zergak eta ejertzituak eta zeitzeko, zatitu zeben Euskararen herrixea izen desberdinak epinu zuen. Hor da, Baskonia, Bardulia, Karistia, eta Gipuzkoako gaur egungo eremuan, ikustu ze, hiru, Karistia, Bardulia eta Baskonia daela. Ordan, hori erromatarrak, Gero, esan bezala, justo, hiru banaketa horrek bat itxen dau, gero, Nafarroko erregiak inzeban hiruko banaketakin. Osea, da, Karistiarrak, hori guk deba baiarako Karistiarrak, eta gero Aitzorrozko tenentziakoak. Ipuzkoa, Barduliarrak eta Baskonia Hernanikoak. Eta geixo, garai hartan, hiru elizbarruti zen Gipuzkoan, hiru elizbarruti. Nafarroko erresuman barruan, ez zegoen Iruñako elizbarrutia eta ez zegoen Kalahorra, Iruña eta Baiona, hiru elizbarruti. Eta kasualitatea handi xapentzatzegat, Aitzorroz hori zan Kalahorrako elizbarrutia. Antzolako eliza oindala 500 urte inaugureu zan, porque lehen bergako duzua zan, bueno, eraiki zanean, obispua Kalahorratik etorri zan, Kalahorrako obispua zan, baina Kalahorra Nafarra, izendakua zalakoa. Bestia, Ipuzkoa Iruñako elizbarrutian parte da, eta Hernani Baionako parte. Eta geixo esangot, hiru, hau da, Gipuzkoan berba itzen du, nori gaur nabili, antzolarrez, bueno, txapurratzen Bizkaiera itzen dugu, ez? Mendebaldeko euskera, justo ikusi Aitzorrotzekin bat dator, bestia Ipuzkoarekin, hori azken baten, bueno, mapan ez da, zea, Gipuzkera eta Nafarrera berba itzen duran. Hiru, nik usteo garbi daula, hiru zeati dien, hiru tenentzia, hiru administrazio, eta hiru zuaitz, bakoitzak itxasoa irteerakin. Itxasoan horretik. Eta hau da kuriosoa, hau da, zelabe, simbolizatzen dau, hiru itxasoa irteera dauken, hiru tenentzia horrek eusten dabe Nafarroako erregia. Euren erregia. Eta hau da kasualitatea izango, hau da, lengua ez dut uste kasualitatea, hau kasualitatea izango, hau da, Iruñako zean, errege, bueno, ez da egize, bueno, Iruñan da kuadro bada, hori da, eneko aritza kasualitatea, Irun artean helduta dago, ez, lehen esan dugun eskubide Pirinearra, erregiak beste batzuta, beste gaztelan da, aita santuak sartze zituan, aita santuak edo gure kasuan herrixak eusten zeban erregia, hau. Zuk gure ohiturak eta gure zeak mantentzen muzu, guk eutziko, baina ez duzu mantentzen lurrea zoiatzez. Oso, eta simbolikoki ikuste duzu, hiru zuaitzepe eusten dabe. Ez, porque esate duzko, bi eremuz euskala, ez, eremu bakarra da, eremu ikuste duzu, zuaitzak heltzen dabe tronoa. Eta, bueno, lehen esan bezala, hau da, gaur egungo Gipuzkoako armarrixa aldaketa batzun, nik uste, nabarmena diela horrek, bi salvajes gaina ditzen jako, bi salvaje horrek gaur egungo gizartean. Eta gero, beste hau hartu zen, 19. mendeko arma erregian kopia bat izan, ez? Hau bialdu Jakoba, eta Jakobak esan zen, bueno, horrek ez diela aginak, ez da inundik, horrek konifero estu batzu diela. Osea, Madrilen inzebana marrazkixa, ezautzen agina zerako esan, da, inzeban hiru konifero estu, eta hankasartze haren ondoren ondio, gure armarrixan dauku, ordan, imiko litzake, aldaketa
Eta, bueno, nire liburuan proposatzea hau izen leikela, azken baten kolore gorrixia bere simbolo, Nafarroko erresumen koloria da, 3 tenentziak, itsasoa irteera duken 3 tenentziak, azken baten da, Navarra maritima esan daigun, Nafarroa, kostako Nafarroa, da Gipuzkoa. Eta hori proposatzen dut, bueno, etorkizun bateako armarri bezala. Ikustu zuaitza pixka borobil, izenik erozer, hor ez da nabaritzen ze izeneken, baina horre pirulo horrek eta bentzet, ez. Eta pixkat, hau da liburuan pixkat zea, baina hori pixkat nahiko nuke simboloak ze garrantzia duken, ez? Gure nortasunean, ikusi duzu zela erabili zeben, guri esartzeko euren simboloak, gure simboloi esan nahi aldatzeko, eta simbolo, azken baten, herri baten nortasunean, simboloak kriston importantzia duke, eta batzuk ja azidia konturatzen, hau da, Trinidad y Tobagoko armarrixa. Eta ikustu duzu, Amerikako zea bada, isla bat, kolonen Niña Pinta eta Santa Maria eukidabe euren armarrixa. Osea, eurak konkistatu zituen, antza dauka, ez, gure kasuan bezala, eurak konkistatu zituen 3 horrek, euren armarrixa, baina erabaki dabe kentzia, eta horri pine ditue, uste dut, hango 3 tamborrero ze pine daben, baina kontzientzia hartzen hasi da, jendia. Tamalez, gure kasuan, bueno, hau da, Espainiako armarrixa, nahi sartuko zeian, tamalez, eta Espainiak eta simboloik sekulako garrantzia pute joe, baina tamalez guk Euskaldunok, ez txau, boten lehen Manuelek esan den bezala, behar den bezalako garrantzia, eta adibideak, jogu naiz hemen, hau da, Azkoitxiko indan bandera, berreskuratu da, lehenko, azken baten bandera, armarrixa, eta, baina, karo, hor jarri dan koroi hori, da borboien koroia, hori, Azkoitzin armarri hori inzanian, borboirik ez dagoen, hori, koroi hori ez da garaikoa, zerbait irakurriot, kolore gorrixa berreskura uzala, garai baten gorrixa zalako bezea, bale, ados. Baina koroi hori, guzti duzu, eta aldoku gure herriko, gure adan bezala, ez? Hemen, bueno, ez dakit, ez to sakondu, baina hor, zestuan be, angoiko biaren antze desentia zete dauken, ez? Bi, Espainiako Castilla León horrek, zestuako bi horrekin, ez dakit, ikertu beharreko, ona ez gatorre esatea, baina, bueno, pixkat, konsiente izan gaitxezen, ze daukun gure herritxan, geure simbolo. Eta, bueno, hau da, azpeitxikoa, azpeitxin dara, hori simbolo hori da Loyola etxeana, Loyola tarren simboloa. Ordan, azpeitxik hartu da Loyola tarren. Azpeitxin aurretik zigilutan beste bat egongo zan, seguru. Beste simbolo bat egongo zan. Baina, gero, errege katolikoen ondoren, arma erregiak ezartzen zeben herri bakoitza ze simbolo euki bizoan. Ordura arte, gu geuk egitxegin jutzen simboloa, baina, ja hor, eta hori, azpeitia, hiri zintzo eta leiala, bueno, zintzo, esate bintzut, leiala, baina, emoten da, esaldi, bueno, beste barik ez, baina, hori da, eta, bueno, gero hau pixka gustatzea demen Real Salia, Iñaki be, Real Salia, guztu ze, hor, eta, Real Sociedad, deitzen da nau, lehen zan Sociedad de San Sebastián. Sociedad de Fútbol de San Sebastián. Real, sortu zan nia, 1908 sortu zan, eta bere armarrixa zan, koroi barik. Hoxe, bestia zan. Sortu zanean, Eta gero, Alfonso Amairu Barrenak emuzotzen Real titulo. Betiko, lehen bere bizauela ez. Juana Eruak izeban berdina, privilegio bezala, eta horretu. Emuzotzen Real titulo, ordan, Real Sociedad de Fútbol. Da, hor, koroia gehituzan. Gero, Republika garaixan, kendu izan berrez koroia. Egon zan, koroi barik, eta gero berriz ipini.
eta eta dauku hemen geuria, kamisetetan da, ez? Baina, bueno, eta baina esango, atletikoi badago baten bat, atletikoik, ez da atletik zaleik. Atletik zaleak, esango, guk ebitxu, baina bitxu atletikoa ez euken horre, ikustu duzu, bi hotzo horrek, eta da, kurioso baino, Sabino Aranak, kendutako simbolua, Sabino Arana zedan, Bilbon da Euskal Herrixan, esateote, kendutakoa, tak, han, bi hotzuak, eta Bilboko armarrixan be, bi hotzua da, Bueno, eta dauzku gure, ikuste duze, guriak ez dien oso simbolo batzu euskula, geuria dienakoan. Eta hau da, honek, adibidez, horre die, Karlisten zea bezala ezautzen da, baina lehenagokoa da. Osea, Carlos Emperadore Germano zea horren, 1506, Espainiako bandera zen haura. Tercioz erabiltzen zena gero, eta gero 18berretirutik roji igual da hori, baina ordura arte haura zen. Eta hau da, hone die boxeko zautuko txuze, eta gaur egunean futbol zelai askotan, noin boxen eskuin bun honekin, ikusten dira olako simboluak, eta hau da Holandan, terzioak, pentsa, Holandan Espainiako terzioak irabazitako batalla baten, berta juntzien oporretan honek, boxekoak eta han arrazkizia, eta tuitean jarri zen, desde Empel, uste dala, por la patria, ez hori, bueno, olako, bat. Eta hau da Bergako armarrixa. Bergako bandera, barkatu. Armarrixa, eta da, dozenaka banderan, zea berdina, azpeitxin da, zurixa eta armarrixa. Bintzen libratzen zate, baina beste gure eskualdian herri isa danetan, dago. Hori, eta ginean, eta ez duzku begira, ez, minik, ez duzku ditzen, baina egongo baliz beste rojigualdia eta ginean hori, seguru, esango inola, bueno, ondio daukulako pixo, hori be, argi. Eta hau da Hernanikua, Hernanikua, berrilla, eta Hernani neonitzan itzaldizio, da hanak hola sustuta, ja, ziri aldatzen, bueno, bintzen, egisa da, beste herri batzutan be, badabitzela mobitzen, ez, eta azken baten da, zea bezala, akorretzen, laskao txikik esatezean, laizter erderaz, euskeraz ari garelakoan, ez? Laizter, gu konturatuarik euskeraz gabitzelakoan, simboloekin berdina. Gu pentsatzen du guria diela, baina gabitz, eta txarrena euren nortasuna hartzen dula, hola, modu, ez gara konstiente horrena. Gero, lehen esan bezala ikurri, lehen esan du Sabino Arana izen zela lehenengoak endu zebana, eta erak izen zien ikurriñaz mau zebena, eta Agirre lehen daka isa da hor. Hau da, Iruñako Gaztelu plazan, pentsau, PSN etzan orduan, PSOeko Euskadi barruan zen bixak. Eta han Gaztelu plazan ikurriña zeuken, eukizeben, Laroeta bir arte. Laroeta batean ofizialtasuna kendu izan, lehen udaletxe, Iruña, osea, Nafarroako udaletxetan ikurriña hartzen ofizialtasuna kendu zen, eta handik urte betea, debeka bizan. Oin ezin da epini. Eta hori da, Sabino Aranak asmatu, eta hau, Agirre lehendakabizak, bere Eusko Jaurlaritzan sortu zeban armarrixa, eta 1988an, konstituzionalak debekauta dauka, gaur egungo Eusko Jaurlaritzan armarrixa hau da, zautzen duzu, dago, eremua, Nafarrokoa mantentzen da, hor, nesbeitzen, baina hori be, esan daigun, gu azten ganean simboloi garrantzia emuten, oldarraldi xeat horrez, eta ikusten da hor, lehenengo erabakixiak izen zela ikurriña, eta, gero hau beste adibide bat, simboluena.
Bildu diputazioa Gipuzkoako iritsi zanean, jarri zituen autopistetan, hola, zeak, panel batzuk, Euskal Herria, eta hau da, leitzarango, andoen digoruz, eta jarri zen, hori ez, Iruñeko ziudadela, alala bestea, beste jusau batek, debekau zeban, hori, eta, hau da, bera, oin zela dagoen, oin Nafarroako armarrixa, da, tapauta, baina aginduz, hola da, emotea txistia gala, baina, eta gero, Iruñeko ziudadela ezin da ipini, Gipuzkoan, ikustu duzu, leitza de fuera, aralarrez, porque Gipuzkoa, zatiba Gipuzkoa zela, hori la zeben. Baina da, hau da gaur egungo egoeria. Eta hau da aurreko azteko berri bat, aurreko aztekoa. Hau da, Kastejon, 1884, ia zegoen zan horre elkarte bat sortu zana, euren simbolua hori da, Nafarroako jatorrizko zera da, armarrixea da hori, jatorrizko armarrixea, hango udaletxe hau, upenekuak, esan jaue hori, eren logo, hori ez dala Nafarroko armarrixea, ez dala kateen armarrixea, eta kateen abe gero asmautakoa, ez da, berezkoa ez da kate duna. Baina, aurreko azteko notizia, simboloi guk ez dugu garrantzik emoten, baina beste datzuk bai. Hau da, guk antzolan kendu ginoanean kainoiak, ABC metzau, antzola erretxikita, ABC, Bildu manipula la historia de Gipuzkoa mutilando sus escudos. Elimina los cañones ganados a Navarra en 1512. O sea, ABC, Eta hau da, iaz, diario Vascoan, nuestro escudo. Eta dago movimiento bat, nahi da bena berreskurau 12 kainoiak. Holaxe. Eta gaina ez, hemen, bukaeran jartzen dau, hemen, hogete irakurrekot, solicito la restitución a su imagen anterior. Eta eskatzen da bena da, kainoia berreskuratzea, baina su imagen anterior, al anterior ez. O sea, anterior kainoiak ez euskan. Lehenguak ez eukan. Solo al anterior. Porque era bakixe kainoiak ze simbolismo ze dauken. Eta gero hau da, hau ezauna izan, Atarrabiko frontoia, bakizue, han goixan, Atarrabia pilotalekoa fronton, Euskal Herria jartzen zen, da beste epaile batek, debekau zeban, eta gaur egun menez, hau da. Ordan, eta egixe esan da, kasi favore, gero konturatz, oin, ja ikasi duzu simboluak ikasi duzu, ikustu duzu, han lehen bi otzuak han zeuzkean, osea, ez dut, gu geupe, gure zazpia batian jartzen ditu otzuekin, da han zeuzken zeak eta justizia, bestia. Bueno, eta hor, Euskal herria kendu da eta pilota, enpini da, ikustu duzu? Eta doixe, eta hau da, gaur egun pasatzen ari dana. Eta guk ez duguna ikusten, eta hau da, eskat, ia bukatzeko, hau da azkenengo diapositiba, hau da, jaurgainek zeban zazpia bat aura, zazpia bat horretan, otzo eta guzti bere garaixan izebana, eta hau da gero udalbiltzak gaur egunean oin beste logoa dauka, baina erabiltzen da dena, karo. Emuten da, zazpi diferentziak, zazpia bat bezio zazpi diferentziak, oza, ez? Hor, hemen gero kenduzian, otzuak fuera, ez? Kainoiak eta erregia, fuera. Hori bai, lehen jaurgainek, zuaitzak inzitxo boroiak, ez luzeska horrek. Hemen luzeska dozku, Jakobak esaten moban, konifero ez du batzu dozku, baina gero Lapurdin, hori Lislo hori Frantziako erregetzan simbolua da, eta hori kenduta dago. Kao, kendu, azkenian gehatu biga, eta nik uste dut, zazpiak bat baino, zazpitan bat gala gu. Osea, lehen hasieran ikusi duen aura bat ginjaneko aura, junda zatitzen, eta gehatu ga zazpitan. Da nik uste dut, guk geure buruantzat etorkizun bateako simbolo bat
topatzeko bat horretan fijau gala, ez? Zazpi hemen puzlia itzen zela, eta nik usteot hitza azken baten dela jabetu, nik askotan esaten dut jabetu, jabetu konturatu, bi bai konturatu eta bai jabein geure simboluen, geure hau gure burua ipintzen jaun simbolo. Ondio gure herrixa ofizialki ez dauku, baina gu geu konturatu ze simbolo daukun, eta bere garaixan Agirre lehendakarixak, Monzonek, Sabino Aranak eta emun zotzen bezala garrantzia gu geuk erabakixak hartu, ez? Eta azken baten, gero da, Eusko ikaskuntzak ezatau, zatiketa oso zabalduta daola gaur egun Euskal Herrixan zatiketan, eta horti liburuan portada da espilua, Euskal Herrian espilua, baina zatitxu da. Zatiketa oso barneratu dugu, eta baina zatiketa lehen esan duten bezala, ez da konkisten eragina da, bai? Baina gero, olako simboluen eragina be, eta ni, gaur, oin, Antzolako idatzen egon, Antzolako liburua, Gipuzkoako, eta urrengoan nahi duen nabil, pixkat, ikertzen bat izan ginen han, geuzkan simboloak, geuzkan, geure simboloak, han harakatzen nabil, ikertzen, urrengo hirugarren liburu bateako, importantia alako, bat izen nahi baldinbu, simboloak importantzia handixea dokelako, ez? Eta bisesan, ez da hitz, ez da hitz.